Erlantz Olabarria da, Bergararra, aita eta ama baserritarren semia. Herrixan aitaren baserrixa, Soraluzen amana, bigarrenerako joera handixagua, txikitatik. Bertan pasau ditu isa asteburu danak, bertako kulturan hasi da, bertatik jandau, bertako moduan, bere egin jau kultura hori. Baserrixak, eskatzen dutzu, lan asko, dedikazio asko, gero lortu aldozu produktu ezberdinak. Zenbat eta gehiago landu, kalidade hobekuak, eta gure etxean kalidade horri emotajako importantzia bat, ez? Produktu materia primia emotajako bastanteko importantzia. Ez insektizida, ez pesticida, eta lurrari etxeko satza eta oingarrixia aprobetxen dugu horrixia, pinu horrixia, gaztaina horrixia, eta hori usten dolako sanuena da, guretako. Eta orduan zer botatzen dutazun lurrari, lurrak emoten dutzu zeu merezi dozunak. Etxean sortzen dian produktu danak transforma gutxe ditugu gero mantentzeko. Zeleike, porrua, lekak, patatia guk etxerako dan hartzen dugu, konserbape bai initzen dugu, erosten duzu materia prima hon bat, eta gero norberak egiten dugu, norberan gustora. Amak dauka nahi bat antzolan, daukala erdixak, daukala itzen debela gaztaia, orduan, ze itzen dugu, hemen oguixabe itzen da, itzen da, 15 gunean behin, hilean behin, ari bialtzen jako oguixa, bera bialtzen dutzu gaztaia, hemen bialtzen jako porruak eta patatia, bera bialtzen dutzu urrengoko bildotz bat, ez? Azkenean da, elkarremon bat, produktu desberdinena. Zuk ez dukuzuna, beste bati konpartitzen, lortu aldozuna. Azkenean, hor dakutzu bi sistema. Bai trukian egin, o ez dela etxerako justo egin. Guk ez dugu normalian saltzen, bakarrik estixia saltzen dago erlantzek. Estixa saltzen dau bai, erlezaina da eta. 30 urtiak beteta erabaki eben erlantzek herriak jartia, oindala 45 urte. Etxian egurasoak erostezen estixa, beti izango konsumitzaileak, eta gero etxetik alde banean nipe bai, nibe jarraitzu dut estixa kontsumitzen. Orduan, gero ja interes bat gehiago sortu jaten, ez? Kalidadia buruz. Eta hor, ja neriak ipini nitsuan, eta tema hortan jarraitzen dut. Klaru neuk ez daukat nundi datorren piztu jaten interes hori, baina beti danik euki izan dut interesa, ez dakit? Bai, berak mutikotatik zeukan etxe inguruan bai animalixa, bai hortua, eta nik uste dut behin jonginela ezkaraira, da handako lagun bat, eta haren bidez hasi zala handik begiratzen dutzen, galdera mordua egiten dutzen, berari, eta handik hasi zen nik uste dut gero zera fraizoroa juntzan, da beste bultzala bat hartu zaban, da pare bat 3 kajakin jasi zen, eta orduan ikuste zaban, kalidadia ona zala, guzta jakon, da ordutik ez da gelditu. Gero eta geixoa gustatzeko erliak, eta hor da bil. Txian egindakoak uste dut gozuena diela, eta horrekin oso harro eta oso pozik. Bergarako Buruño auzuan ditu erlietako batzuk erlantzek, 2 kaja. Soraluzen beste batzuk. San Fermin ostian berriz, Arabako Santikurutze kanpezura be 3 ditu azken 2 urtiotan, Asiako listorra handiki ez izan. Eta ara Fatiaren arrazoia hori izan ezarren, ez usta gehigarri bat urteko 3. lortzen dagoela gainera. Erlezaintza, hauxe da erlantzen zaletasuna data. Hau, niretako hobi bat, ez? Etxekuen dako eta igual pentsauko da momentu batzutan hobixa baino gehiago dela. Bastante dedikatzen dutzat, bai azoketara, bai ikastoletara, azkenean dania mobitzen naiz. Hobi fuerte bat, ez? Denpora asko dedikatzen dutzatena. Erlietatik bizitzia oso zaila da, euki biozu beti beste zehose laguntzen dutzuna. Eta erlietatik bizitzeko, ja volumen altu eta sartu biza, asko mobidu biza, hemen San Ferminen bueltan bukatzen jatzunean kanpora juten hasi biza, eta nik ez daukat denpora hori, ez? Eruaten du Santa Cruzera erlia salbatziarren, ez beste usta bat eta ez lortziarren, eta ondo irtetze jau, eta baina ni itxen dutenak inkonforme nago. Keia botako jau, keia zetako botatzen jako. Keia botatzen jako, era pentsau deixen, kanpuan sua da hola.
Eta hemen ikusten duzu, estixa ia operkulauta. Hau estia ia operkulatzera, baina hau be, estiz beteta dauke. Erliandako importantia da, ze hau negurako alimentua da. Hemen Gipuzkoa mailan behin San Fermina pasau bezkerio, eukitzen dabe untza puskatxo bat gero irai aldian, baina ja jan gutxi eukitzen dabe. Orduan, importantia da, erliai jan dezente lagatzea. Gorakua ikusten du, kalkulatzen du gutxi gora zema falteitzen dutzen neguan, hortik gorakua kendu itzen du. Erliei negua pasaiteko lain itxi hortaz eta gainerakoa da erlezainak ontziraketan dauena. Erlantzen kasuan etxerako, ingurukoendako eta sobraien dana saltzeko. Erliei dirutan etekin handixaua atarateko modua eukiko leke, baina bere printzipioekin lehi alizaten jarraitu gura dau. Erliak sortzen dau berandako jana. Nik inalko nebana da, hartu esti dana kendu, eta gero emongo notzen janari preparaua. Erosiko neban azukarrak o lo que sea. Pentsaizu, ontati biziko banitza, hemen da hon estixa pasatzen bozu dirutara, bastantekua da, ezta? Gero erosten dozun jana izan merketsua, emoten dutzu, rentabilidade bat, ezta? Baina zirela ez duten horri behitzen, nire iso, erlia onde daizela, eta gero nik jaten dutena bebai izan dira, kalidadekua. Ez nago prest, oin momentuan, kalidade hori sakrifikatzera, kantidadia gaitxik, ezta? Kalidadean hori sartzen da, norberandako itxen da belako, ez? Zuk sartuko zinuen ja, kanporako, kumplidu jozu klientiekin, presio batekin, fetxa konkretu batzutarako, azkenian hor faktore pila bat sartzen jatzu, ez? Orduan, zela eroala kalidadean ja eragina dauka. Oin, umetok isa zabalduko. Bueno, ikusten dozuenez, keiakin lortzen dozuna da azkenian erlia lasaitzia eta orduan. Oin ikusiko nez, danak egongo dira, estixa jaten. Zetako, zua dago momentu horretan alde itxeko. Alde biharra eukiko bazeben, behintzat tripia bete eta eruan gozaben. Hemen beste gauza bat ikusten duguna da, polena. Karbohidratuak aportatzen dute polenan bitxartez. Hemen dare polen kolore desberdinak, lorian eta sasoian araberako desberdinak. Hemen iuntxuoak, naranjak, horiskak, polena kolore pila batetakoa egoten da. Gorrixa, moraua, horixa, lorian araberakoa izaten da. Hemen dauku bat, barroa. Barroa da gaitz bat, garrapata bat izango baza moduan, txertatze jaku hemen bizkar gainean, deitzen dutzena da xurgau ere. Gero ikusten duzu hau egobari daola, hau ja bastante afektautakoa da barroakin. Izango zen puntotxo baten moduko gauzatxo bat, bi ero badauzka. Beitu, hemen dauzko, erlia jaiotzeko puntuan, arrautzak, ja operkulauta, hemen dago ja fase guztia. Larba txiki-txikixak, arrak, gero ja ninfa izango da, eta 16 egunera jaioko jaku erle berrixa. Erlia behia ikusten denez ja udazken partian ja inbernazio momentu baten sartzen da, orduan non ja erlia, lana hilaga eta mantentze prozesu baten sartzen da. Erlia lanian da honian, udako sasoian bizi da 45 egun. Beste kajia, aunque sea, zabalduko. Erlia topatzen bau. Ikusi zenbat, listor. Bai, puta. Erlezainen bizitza olakoa da. Gogorra batzutan, liston penia emoten dutzu ikustia, baina listorra asiatikoak oso fuerte atakau dutza. Orduan zein dozta, jandozta erle dana. Goiko altzar disa zabaldu dutenian, hasi dia listorrak irtetzen, eta ikusten duzu moduan listor mordoa dauko. Penia da, baina bueno,
Zein gu, ba, nolaxea dira gauzak. Estixa ataratzen dozun egunean, bai, politxa izaten da, estixa ataratzen dozu, baina gero olako golpe bat eukitzen dozunean, desespera utxon dutzu, ez? Hau estiz eta oso ondo dago, ikusten dozue, dauke umetok izan lekuan, polena ondo kolokauta, estixa bebai kanpotik kolokauta, hori estrategikamente era kolokatzen dabe, hau polena umiei jaten emoteko eta estixa bebai, ezta? Oso ondo dauke dana gertauta, baina beste arrazoi batzu gaitxu, pena handiz, hau ja dana desinfektau beharra dago, garbitzu eta hurrengorako gertau. Zu pentsaizu, hau guri postasunak eta tan emoten dozkula berak, orduan zuk maitxe dozu zure erlia. Zuk zaindu itzen dozu, zuri gauza hon bat emoteko. Ez da lahatzen dozula hor bastar baten da jungo naiz hartukot eta ez. Zuk azenean maitxe dozu zure erlia, ondo zaintzia gustatzen jatzu eta aldan da onduen egotea. Gero ikusten dozu olako gauza bat eta pena desentia emoten dutzu. Bueno, emongo jau bueltia eta aurre dengo. Hau aprobetxaukot beste batzu jaten emoteko, hor da hon jana eta etxata asko geratzen hemen ja. Horrek izango zian nukleuak, hau uda berrizan saiatuko ga, hau reponitzeko, hau inguna da indartu, jana o estimula ingo estixan bitxartez, guk aportoko jau ere ikendutako estixa aportoko jau urrengo uda berrizan, erreginak pentsau deixan, kanpuan dagoela nektar sarrera handi bat. Orduan hori ikusten da denean erreginak esango dago. Nire generazio berrizak gertau biot indartzuak ekartzeko aldan da esti geixen. Orduan gu simulauko egoera hori, hasiko da pila bat ekajia, eta gero momentu egokixean, gu pasauko erdixa inguru, horra eta beste erregin berri bat sortuko, ero helagako jau ere sortzen. Orduan eukiko ginuke, beste nukleo bat eta kaja hau erdixa. Zeitzen dozku prozesua lentotu. Asko eukitzetik, sortu dugu bi, baina askoz txikitsu hauak, ez? Baina, bueno, honek gauzako laxe izaten dira, da, zein gu, Olako problemak euki eskerio, urte bat txarra, urrengoakin konponduko, eta, horri bilikoa. Urte honen izan eskerio, produzio oso politxa eta leike. Ni hogeikin hortxe geratuko naiz. Hogei kajarekin ez diuzta politxa hortaz. Norberandako eta ingurukoendako baino nahikotxo geixau. Eta gainerako hori saltzeko, jendiaren estixan kontsumorako joeria bultzaketako ondo datoz erle eguna moduko ekimenak. Erle zaintzan sozio dauen Asier Martinekin batera fanda erlantz oinatikora. Behitxu, hemen dago erlauntza bat. Erlauntz bat dago, olako 10ekin sortuta dago. Hemen barruan dare, 10 hilaran egoten dira, kajako dugu erregina bat, bakarra. Erregina hori enkargatzen da, ume honedanak ipintzen. Hemen ikusten duzuen moduan, hemen honek ilunauak. Hori da erlia jaioko dan lekua. Arro horretatik jaioko da olako erle bat. 16 egunean pasauko da izatera erle bat. Hemen polena dauku. Polen hau erabiltzen dabe umia jateko. Hemen estixa. Estixa bebai da eren jana. Guk itzen dugu, hartzen dugu eren estixa, eta gu potian sartzen dugu. Baina erliak ez da itzen guretako. Erliak itzen dugu bera bizi izateko. Eta orduan gu juten eta kendu itxe jau. Baina gero zela kendu itxe jau, gero be lagundu itxe jau. Gaixori da erenian eta guk lagundu itxe jau, bakaitz horrek aurrera eramaten. Hemen ikusten dugu, zehose desberdina dagoela, ezta? Hau da, realera de entrenamiento. Entrenamentukoa segaitxik, erreginak esan dutze, idazue, hasi zaizte nire etxe bat itzen. Nire etxe bat itzeko, esan behar da, forma hortakoa eta berezisa, eta gero izaten da luziaua. Eta esaten dutze, bale, nahikoa. Kapaz esaten niri etxe bat itzeko, berak pentsatzen badu egunen baten kaja honetatik jutia, esango txe beste erliei sortu erregina berri bat, eta erregina berrisa jaio baino lehenau, bera juningo da. Orduan, horrek ikusten dozuenak zuek kalian pelota batero, etxe baten lehiuan ero, hori da, olako kaja batetik junin dalako erregina, beran langileekin. Kaja baten goiko partian egoten da altza erdixa. Altza erdixa izaten da almazena. Honek izango zian, honek danak hilaran, olako 10, eta gero olako 9 egoten dira.
Erlia hemen bizi da, hemen jaiotzen da umia eta dana, baina hemen erabiltzen dut despensia moduan. Guten da sartzen, beteta eta onduta da honian ikusten dabela, ipintzen dutza tarruan tapatxua, eta ja hori, egoleike urte pila baten hor. Onzuen ego zue probau, sartu bietza, hau izango zen, estixa. Hemen egotea oso importantia da. Azkenean guk produktore txikixaga eta ezautzen emotera kostau itzen da eta olako lantxuekin errezo izaten da guretako. Saldu bai hain aldozu, baina interesatze jatzu interesa sortzea bai, ez? Eta homiekin eri gustatzen jat. Azokan be ondo pasatzen dut, zu jentia emote jatzu gauza ona, erakutzitxe jatzu zetako, segaitxi, nun itzen dozun, zele itzen dozun, bidia, zure bidetsuak landu itzen dituzu eta zabaldu. Sortzen duzu, inguru bat, esaten duzu, horri erlian bueltako inguru bat. Gentiak ez basostan erosiko, nik ezingo neuko urrengo urtean invertidu, eta azkenean ere gozamena bukatu ingo litzake, ez? Hale, emango zuenik, behitu. Oso suabia. Hau da, alkaziana, suabe-suabiena. Hori izaten da oso ona, suabe-suabia. Usainin jatzue? Usaini badauka? Bai, jatzen. Eta oskoa da, usainu. Hau esaten dabe, umien dako dala oso egokisa, suabe-suabia dalako. Deitxu, oin dauku, milaloria. Zubaitz bat konkretua izan beharrian, zubaitz danen nahazketia. Bestian antzerakoa da. Baina, zehose, fuertetxo, pikau ez totzu eitzen pizkatxo bat. Kastainea barik hori da basoko estixa. Artiana da. Bai. Ez, gaztainen izatzen da garratz puntu bat. Hone dauka gaztainea bastante. Kastainea bakarrik zaila hoge. Bai, zaila. Oso zaila, gero floria mantendu inbia da. Urteko azkenengo estixa Santikurutze kanpesun eginjakua jasoteko eguna da gaur. Usurbilen dau gorostitxo estiola eta bertara iruaten dituzte estiz betetako kajak erlantzek eta sierrek, ontziraketako. Osasun erregistru eukitia dakar hango bazkide izatiak. Erlantzen gurasuak lagun badi ardue, naiz eta espero bako zailtasun batzukin. Estiolako zuzendari Julian Urkiola behan da, sortutako eragozpena komentaiten dabiz. Gu, ontsa esate baterako hasi berritxaga, ez? Gu doi hau, lau honekin usteo 5. urtia. Orduan, guk usten dut zehose badakiula, baina hemen jakin. Estila hauk berez gogortutzen dira zergaitikan ezetasuna oso gutxi idulako. Eta da basoko estila, eta hau egin behar da lehenotikan atera jakin da nolakoa dan. Nik ikusi detena eta lanen oso ondo aizian, baina ez gutxi ateko dute. Zergaitikan ja gogortuta dago eta estila hau atea eta egon behar zuen oain daneko hilabete o hilabete terdio lehenuo. Julianek eta jente honek bizitza guztian hortara emon dabe, eta asko laguntzen duzku, ez? Beti emoten duzku pistak, zela egin, zela hobetu, eta gu bolako jentiakin oso gustura dut. Segun ze loralditxako estixa dukun, tortzen gakela ontara o bestera. Bestian izaten da generalian udaberriko osti bat eta errazetatzen dena, eta kasu hontan daukun lau da aldiz, oin badudazken aldera etara dauna. Dala esti bat den zu haua eta arazo gehiago emuten da bena etaratzeko, eta orduan zeitzen dugu girotze gela hontan sartu, eta hoten da kalefazioa ipinitxa eta deshumifikadora. Piskat estixa bat biguntzeko. Hemen ikusten da guzela ekartzen dugun. Ekartzen dugu kajetan, kaja bakoitzian bedatzi kuadro dare, eta hemen ikusiko zen
daukun estixa. Ja estixa ikusten da dala iluna, eta garen garaierako hori, tokatzen dena ez, txillarrana eta basokua izango zen hau. Hau beste esti normal batekin, izango zen esti bat udaberrixen jaso aldana, ekasiena, edo udaberriko milaloria, emango bajaun bueltia segurazki jauzingo zala estixa. Baina hemen, baloraldixa gaitxik da esti bat oso densua eta arazoak emuten da bena bertatik gero eta atzeko. Hemen Gipuzkoakoak gutxi dazkagula. Hemengoak izaten dira problema alderantziz izaten dugu. Ura gehiegi duenak. Ura gehiegi duena zergaitikan, ura gehiegi ezetasunak handi da delako. Produzioak txikiagoak izaten dira Gipuzkoa mailan, zergaitikan ezetasunak kentzeko erleak, berak, lana gehiago egin behar du. Lana askoze gehiago egin behar du, eta han bai Nafarro edo Araba edo behin pasa eskioz, hor aixago lana egiten du erleak. Lan gutxiokin ez dilik gehiago egiten du. Bueno, hau ja da estrasinio gela. Girotze gela neukidu gazte bete, eta pasatzen gaia ona. Guk erlia ikentze jaunian altzak, hone die, hemen eukitzen dabe estiz betiak, hemen ikusten da, honek ez dauka asko, baina bueno, hau izan like beste bat, jau perkulatzen hasi txakua, eta honi zeitxe jau, hartzen dugu hemen horrazixa, hau da, tapa honek entzeko ibiltzen dugun instrumentua, beste alde honetan baduka zehose gutxi, baina, bale, hau indakuan ja, makinan ipintzen dugunean bueltak hasten da, eta ja, zela tapaik ez daukoan urten itxen da estixa. Erlantz dabil, kasu honetan lehen esan duguna, hau da txillarran eta basoko estixa, eta zela arazuak emuten daben etaratzeko, pixkan laguntzeko, aber, biguntzen den rodillo hori pasauta, emuten da oso laguntzen dabela estixa etaratzeko, bestela beste akasiekin da milaloriakin ez jau itxen nolakoik, Hemen operkulauta geixo duka eta itxe jauna hola daukanien asko, kutxillo batekin hartu, eta hundina hola kendu. Dana ez daukentzen, batzutan, da sobratzen falta jakona, horrazixekin berriz. Hasierak urtietan ibiltzeza pixka zaintzen aldan gutxi apurtzeko, baina gero konturatzeza herria segitxuan itxen da berriz abarrazka honek. Osake, bueno, hau jain da duku unian, onja hemen ikusten dozue, honi jamun jau, kuadroa astindu bat, alde batera eta bestera, eta konparatzeko, bitu adibidez, lehena bola egongo zan, gutxi gora bera, eta hain honi ja kenduta dauka estixa. Aldaketia, 12 kuadro sartzen diemen, 12 honek kendu, eta beste 12 sartuko, eta ne bakarrik bueltak emuten dau. Alde batera eta bestera. Estixan arabera. Esti fina danian segitxuan urtetzen da, eta honekin lan gehiago, honekin buelta gehiago emun bidau. Paretetan pegatzen da, eta paretetatik jausten da bera. Zabalduta ja. Hau da beste sala bat. Hau da, ontziratzeko maduradoria dionek. Hemen azkenian, erlezein ezberdinak, betetzen dabe, bakoitzak libre daun ontzi bat, eta ukitzen dabe hemen 15-20 egunez, generalian. Zeitzen da egun horretan, ez didanan inpurezak gora igotzen die. Orduan, hori da itxe jakon bakarra, tarrotan ontziratu aurretik. Dauko filtro bat,
Filtro hontan gehatzen die argizari satixak, erliak lagaldaben satixak edo, eta ja ez bota, ondo itxitxa daula, seguro, bestela inoiz pasau izan jau, igual zabali daula lagata. Eta estixa bestela ez dauka beste sekretuik. Urrengo baten etorriko ginen, eta ingo ginuan tarrotan sartu. Aurten 3 loraldu lortu ditugu. Lortu ginoan hasiera baten maiatzean Alkazia, gero uztaia bukaeran eta ginoan Milaloria, eta oin basoko estixaetara dou. Guk azkenean kalidadea ibetotau eta guretako onena izango zanan lortzeko helburuakin. Azkenean gaur lortuko una izango da etxerako eta etxeko gertukoen dako. Joan zan urtean baino gutxi hau izango da, baina bueno, azkenean kalidade honeko eukiko eta guk horri eusten dutzau. Eta aberasketatik atara ezin izan dauen estixa lasai, erlie jango daue eta. Erlantzek hainbeste maite dituen erliek, eskertuko daue. Gazte egolakoak, ojalá jo galeke. Gure adinen aurrea guazti, eta hauek baliak gehiago nik nahi honuke.